Programa hau ingurumen sensibilizazioa eta konpostajearen ezagutzan datza eta 3 helburu nagusi ditu. Alde batetik, ikasleriari biohondakinaren sorkuntzaren prebentzioan sensibilizatu, izan ere autokonpostajearen bidez kudeatu bait dezakegu hondakin hori, eta horrek ebitatuko luke hondakin hori zabortegietara eramatera. Bigarren helburua izango litzake autokonpostajearen ziklo osoa gertutik ezagutzea, hasiera batetik hondakin organikoa konpostadorera botatzen denetik eskolako baratzetara ongarria iristen den arte, eta azkeneko 3. helburua izango litzateke esperientzia honen etekin pedagogiko bat lortu. Ekimen hau Txingudiko zerbitzuak garatu du eta horretarako laguntza izan du Foru Aldundiko ingurumen eta obra hidraulikoko saileko diru laguntzen bidez. Lehen aldia da Txingudin egiten dela horrelako ekimen bat, eta horretarako Txingudiko eskualdeko ikastetxe guztietara zabaldu dugu posibilitate edo programa hau. Horietatik 6 ikastetxek eman dute baiezkoa parte hartzeko programa honetan, eta guztira 25 lantalde osatu ditugu. Horrek esan nahi du gutxi gora bera 500 bat umetxoek parte hartuko dutela programa honetan. Beraz, esan dezakegu lehen aldia izateko arrakastatsua nabarmena izan dela programa hau, eta Txingudi zerbitzutik pozik gaude iniziatiba edo ekimen honekin. Batez ere funtzioa da koordinatzea, hezitzaile lanak egitea, eta baita ere ikastetxe hauei motibatzea, hasieran duten motivazio hori mantentzen laguntzera. Hasiera batean martxan jartzeko egiten dugu tailer bat, nun konpostagailua montatzen dugu, material guztia ekartzen diegu konpostatzen jarraitzeko, aireztagailua, eta baita ere erakusten diegu zer dan bota behar dutena eta nola egin behar duten konpostajea. Egia da Txingudi zerbitzuarentzat oso garrantzitsua dela hemen ikusten ditugun ikasleriarekin bezala, bai Irunen eta Hondarribiko ikasleriarekin lan egitea, hauek sortzen ditugun hondakinen kudeaketa nolakoa den ezagutu, ingurumenaren orekan eta gure hirien jasangarritasunak duen garrantziaz jabetu eta ohitura onak har dezaten. Beraz, Txingudi zerbitzutik uste dugu oso inbertsio ona dela ikaslerian inbertitzea, beraiek izango direlako hurrengo batean jakingo dutenak nola moldatzen diran o nola moldatu behar dugun zaborrak botatzeko garaian. Ekartzen diegu baita ere zisare motxila, motxila honen barruan dute konpostaje lan horretan beharrezkoa duten material guztia. Hemen dago termometro bat, higrometro bat, pH-metro bat, eskularroa dituzte ere, eta landa kuadernoa, oso garrantzitsua, ze landa kuaderno hortan apuntatzen dute konpostagailura isurtzen duten guztia, bai materia organikoa eta baita ere materia lehorra, isuritako materia lehorra. Lehenengo tailer horren ondoren, konpostatzen hasten dianean, gu pasatzen geha hilabetean behin ikustera dena ondo doala, ez dagoela arazorik eta prozesua ondo doala, pixka bat laguntza hori eskaintzen zaie. Ondoren egiten dugu beste saio bat, beste tailer txiki bat, dela konpostaje prozesua ezagutzeko. Orduan hartzen dugu konpostlagin bat, eta laborategian ikasleek egiten dutena da konpostortan dauden ornogabeak separatu eta gako dikotomiko baten bitartez identifikatu egiten dituzte. Orduan, konpostean parte hartzen duten mikroorganismoik ezagutzeko balio du tailer honek. Ondoren izango litzateke egiten dugu beste tailer bat mikroskopioa erabiliz, eta begibistaz ikusi ezin dian mikroorganismo eta ontxoak ikusteko aukera izaten dute, ikasleek.
pues me parece una iniciativa muy interesante que está de moda, aparte, que todo el mundo nos estamos preocupando del calentamiento global, de Erraustegia bai, Erraustegia ez, que si atesate y no sé, zaborres cero, tenemos que cuidar la naturaleza, entonces empezar pues aquí con los pequeños y que se conciencien y se den cuenta de esto, luego seguir con sus padres y hacer lo que podamos y tener el cole txukun y todo esto, pues yo creo que es un trabajo bonito y que tenemos que realizar todos. Denbora pasatzen danean, orain hauek urtarrilan hasi dira, orduan konposta heltzen danean, antolatuko dugu beste tailer bat ikaslekin, konposta ateratzeko, eta ia konpostori erabili ahalko dute ikastetxeko baratzan edo lorategian, kasuaren arabera batean edo bestean. Eta amaitzeko azpimarratu nahiko nuke ikastetxeek hartu duten konpromisoa, benetan azpimarratzekoa.